martxantolatzen dalako bost urtetik behin nazioarteko ekintza munduko ekintza bat egiten da, baina bai hori antolatzeko zein bost urte horietan egiten diren ekintzak antolatzeko egiten dira koordinazio ezberdinak. Batzuk dira nazionalak, beste bat izango zen kontinentala, gu adibidez hemen Europa mailan elkartzegea, eta beste batzuk ba, gutxi gora bera bi urtetik behin edo egiten dira mundu mailakoak. Guri eskatu ziguten aber Euskal Herrian aukera zeon horrelako munduko bilera bat egiteko, eta orduan etorri dira kontinentetako ordezkariak. Emakume mundu martxako ordezkariei hitz batzuk luzatu nahi dizkiet, izan ere, egunero ez bai daude gure hirian zuek bezalako emakumeak. Egunerokoan errealitate oso ezberdinak bizi dituzuenak, berezko ezaugarriekin, hizkuntza eta kultura propio batekin. Aniztasunaren isla zarete, baina aniztasun horren baitan asko da ere konpartitzen duzuena. Nosotras de la Marcha Mundial queremos generar un debate, pero también una acción política amplia donde se promueva los cambios en nuestras culturas patriarcales y se anticipe la realización de la violencia siendo verdaderamente preventiva. Es por eso que el movimiento feminista debe construir una fuerte y amplia autoorganización de las mujeres luchando por la autonomía a nivel económico, a nivel sexual, a nivel reproductivo, a nivel personal y la autodeterminación. First time in Turkey. We organized the big march in 2000, thanks to World March. This happened first time in Turkey. Women marched from different cities to the center, and at the center we had a women's meeting. It was very big gathering to struggle against violence and poverty. Parce que de plus en plus au Mali, nous avons un partenariat avec les pays basques. Et nous sommes sûrs que nous avons encore beaucoup de choses à faire ensemble. C'est vrai que la situation sécuritaire a fait partir plusieurs de nos partenaires et même l'aide publique au développement est arrêtée. Actuellement, le Mali vit sur ses propres ressources et peut-être bientôt, dans un ou deux mois, les fonctionnaires n'auront plus de salaire si le partenariat n'est pas repris. Mundu martxako ardatz garrantzitsuenetariko batei buruz hitz egiteko dela indarkeria sexista. Eta bueno, interesgarria izan da ezagutu ditugulako ez, herrialde ezberdinetako esperientzia batzuk eta arratsaldean ja hitz egin dugulako gehiago mugimendu sozial edo mugimendu feministaren konsolidazioaz, indar berritzeaz eta bar, ez? Nik uste klabe oso interesgarriak eman dituztela, gainditzeko ere, ez, eztabaida batzuk, ez diala Brasilen edo Mozambiken bakarri gertatzen, hemen Euskal Herrian ere dauzkagulako, militantzia bikoitza, feministometroa, emakumeak, feministak, beste mugimendu batzuekin izan beharreko harremanak. Guretzako hemen Euskal Herrian igual zentratuta, lehenbiziko erronka izango litzateke, gaur egun plataforma hortan gaudenetatik gehiago izatea, bai plataforma hori indartzea, bereziki Euskal Herriko mugimendu feminista osatzen duten talde guztiekin koordinazio maila iraunkor bat lortzea, ez dakite plataforman bertan, hausnartu beharko genuke horrei buruz. Eta baita ere igual aztertzea beste herrialde batzuetan gertatzen dalako, akaso igual norbanako feministek ere ze parte hartze mota izan dezaketen plataforma horretan.